Primeran C1. 27, kaleko janaria. Street foodari edo kaleko janariari begiratuko diogu. Joerak ematen du geroz eta indar handiagoa duela. Gure ikuspuntutik ikusten dugunean, gu ikusten dugu kaleko janaria, bueno, aizi janari bat bezala, ez? Kalian barrena gabiltzala, baten bat, hola aurkitu, postun bat aurkitu, eta hor jaun edo zer gauza, esan nuke, mendebaldeko mundu hontan esango nuke, eta beste mundu batzutan, ez da aizi aldeko janaria. Otordua egiteko, eguneroko janaria da. 2.500 milioi personak, esaten da, egunero, jaten dutela, kaleko postutan jaten dutela. Eta ez aizi aldiz. 2.500 milioi pertsonak. Jende askorentzako jateko modu normalena hoixe da egunero. Zan duzu, kaleko janaria otordu bezala, inbeste jendek erabiltzen dutela, guk ez horren beste, zergatik iruditzen zaigulako zaila dela ongi elaboratutako, ongi prestatutako, kalitateko janari bat bilatzen zaila dela horrelako lekuetan. Bateragarriak dira gourmet janaria eta kaleko postu hauek. Bueno, nahi iruditzen zait, beste behin, ez? Guk aplikatzen diogun begirada dela pixka bat, konbenientzia aldeko begirada hori, ez? Aldizka jateko edo horrela. Eta beste leku askotan, egunero oinarriz jateko modu bada, eta segurazki hori ere niri pena ematen dite. Zagitzu, gogoratzen dezuten, nik gero postua edo argazkiare jarri zioten edo Donostian, ez, karrakelak saltzen zitunari, edo sardinak edo portuan, bere garaian saltzen zian gauzen batzuk, eta gero kiskilak ere bai, kiskilak, oida, eta gero jaietan, sanblasetan dela alako tortak, edo alako zeak, erroskilak. Garai batian hemen agian, normaltxago izango zen, ez otordu bezala, baizik, eta ia souvenir bezala, jatea, baino, bueno, guk ez dugu oituratzat hori izaten, eta segurazki horrek, Arantxa, esaten genuna, ez, hemen zergatikan ez dugun jaten. Nik uste dut hemen nolabait bilakatu gehala oso gizarte aseptikoak baitare, ez? Dena ziurtasunaren barruan nahi izaten dugu egin, eta hor daude politikak beraiek ere, eta politika horiek ez dute edo nola uzten janari postu bat kalean jarda edin, ez? Segurazki osasunaren, kerilean edo nolabait, baino esango genuke administratiboki ere hemen ez dela oso erraxa kalian janaria saltzea. Eta beste leku askotan, nigo goratzen dut, gure hainbeste bidaietan, iskin batian, haizu, Latinoamerikan edo iskin batian emakume heldu bat jarri, antxez euskan mango batzuk edo papaia batzuk edo alako frutu batzuk, plastizko eskontzi batzuk, eta antxe, bere maitsuan gainean bertan mozten, eta pixka bat apaintzen, eta zuk martxan, haizu laneako birian edo beste nolabait, haiek hartu eta nork imaginatzen du hori, Bilboko kale batian edo Gasteizen edo hemen. Hemen badirudi ezinezkoa dela, ez? Eta esango nuke hori baitare, instituzionalizatuta dagoela nola izpait, eta oso erregulatuta dagoela kalian nola jai. Baina hemen kultura diferenteak, hemen ez da hain. Hemen baratzeko produktuak irian saltzeko ere zen, hemen behar dituzu. Baina, elitzaiziteke ederra irudituko, kalian postun bat, edo, gu gure street foota... Zein izango litzateke gure street foota? Hemen badaukagu, eta normalien Jesu Kristo nilerak egiten du, zeren atzien egiten du. Taloan atzien egiten geha dena. Nolaz baitez. Hori izango litzake... Baina egun seinalatuetan. Hori da. Nik uste dut folklorikoki onartu diogula gure street food izaera hori, ez? Talua horixe da, oinarrizko karbohidratuan torta edo orea, eta horren gainean nahi dezuna, ez? Beste hainbat lekutan. Baina hori kutixia bezala. Noski bai, ez? Guk kutixi bilakatu dugu. Ez egunerokotasunean. Hori ba. Organismoaren zatona? Ez. Ingres ezaten da craving. Craving da hitz bat dela... Euskeraz nik txirrinta izautzen dut. Txirrinta izautzen. Txirrinta, hori... Txirrinta. Bai. Gure Jon Artanok esaten txirrinta da gogoa edo irrika pizten duena. Alaxe jateko gauza, txirrinta aro badut. Hoixe da, ez? Platera hauek askotan erantzuten diote txirrinta bati. Ez da broma, kaleko janari hauetan, azkeneko 4-5 urte hauetan, Michelin izarreko jatetxeak sortu dira. Eta munduan famatuenetako bat da, Bangkoken daude bi. Gu batian egondu ginean, jaifai, itzien izan dugu, 75 urteko emakume bat, kalian, lurrian, kozinatzen zuna, txangurro tortilla. Bai.
eta beste bat berriz oilaskua egiten duna. $2 platera, eta Michelin izarra eman diote, eta kaleko street food esango genuke ez. Eta beak, haizu, bere bezeroi errespetuz, behin Michelin izarrak eman ondoren, salneurria errespetatu eta mantendu egin zituen, ez? Eta esango nuke dela munduko Michelin izar merkiena, eta street food bat da.